puzko ulea du. Sudur gorria du. Zapata handia ditu. Pagots ileuna du. Sudur gorria du. Bigote handia du. Ni askotan ateratzen du. Biak elkarren laguna dira, nez nobioak. Noiz hasi ziren, orain dela 20 urte hasi ziren. Ta kolorekin 17 urtez biak lan egiten du. Esaldi ezagunena. Amonako Josefina buruan sardina eta pupina. Oe, salchicha eta purero. Ongi marimonongi. Ongi marimonongi. Ondo marimonongo. Pilla patata tortilla. Maite ditu lechuga, tomate eta tortilla. Lagunak, azentunak eta papazunak. Zer egiten dute? Plazetan, antzokietan, editeetan lan egiten dute. Adinguretako jentzea pare algarraka pitzen dute. Zer? Gaixo ditagoenei asko laguntzen diete bailazorina egiten. Pia bat abesti ipuin eta DVD dukatu. Pia musioak harrapatzea gustatzen zaio. Beraien lagunak Marimototx, Mendi eta Mona Josefina dira. Amona Josefinaren baserrian bizi dira. Mundu guztian ezagutzen du abestia. Zein da? Galdetu barriro, zer galdetuzu? Zein da? Zein da beraien abestia? Mundu guztian ezagutzen du beraien abestia. Zein da? Zein da? Abestu bat? Zein? Aiatean kontaz, honek egin biotaz da. Abestu bat, baina ipini bezala. Mikel, zupeta da! Graba un po'. Jugueta
Gaztean, itxilorekin puntzera, egin dizudanean. Gira, hauxe nahi dizut esan. Maite zaitu, maite zaitu. Pila, patata, tortilla. Maite zaitu, maite zaitu. Eta maite zaitu. Begietako dizkidan, zuzarea ahoan, eskubitu gizmuzatu, guztikakoan, hanka eta eskuetan, gorputzean gardara, nire zauzapaka, ainertra doa, ezarekin otzagara, mazotu dugunean, izpilua nire izena, dudak biduzunean, irotiak zitu eta, dondu hauen zutean. Begira, hauxe nahi dut esan. Maite zaitu, maite zaitu. Pila, patata, tortilla. Maite zaitu, maite zaitu. Pila, maite zaitu. Maite zaitu, maite zaitu. Pila, patata, tortilla. Beste galderarik? Vale,